azoka kateak zabaldu ditu. Txalo eroa, Topa Durango! Eta... Bueno, gonbidapena egin noski etxeko libertati bueltatxu eta moteko ezinbesteko topagune, ezinbesteko arnazgune gure sortzaileentzat eta guretzat bai, beste aldetik asko gozatzen dugunak euren lanarekin. Zuen zaigu, joan, nobedadak ikusi, erosi, eta aipatu duzuna topagunearen kontua, jendearekin topo egin, izketan, tragotxe batzuk hartu. Aspaldi ikusi bakue, bai, ardautxu betartu, gero komentatu, bizar zer? Bizar goizien? Horaz? Benetan? Biok? Venga. Ba, plana daukagu. Venga, gero miluzera, Gero miluzera, orduan aprobetxatu igual, ekargen ezakean dik zerbait, edukiren bat edo bide batez bihar saio berezia bait daukagu, bihar gauean miluze berezia, orain arte, momentu onenak eman dituzen bikoteekin. Horri, Durangoko azokako dosiren bat gehituko bagenio. Segulako saioa, opa, bega, txalo! Dena da festa, dena ospakizuna! Zuek joen bertara eta ia ikusten garan bertan. Gure lehiakideak ze plan izango dute? Ez dakit, Durango dira, hemen? Venga, datozela! Iepa! Jon eta Xier, Alazne eta Irati prest, Itziar eta Ander gaur gurekin egoteko gogoz. Ozuek, Jon eta Xier, Durangora bai? Biako. Ze hor dutan? Zuek hau ez, akaso? Aldanen. Aldanen, bueno, momentuz alden guztietan etorri zarete miluzera. Zazpigarren ez gaur, eta erne. Gaur zazpigarrena, horrek esan nahi du, 6 saio egin dituzela, 6 saiotik 6 final jokatuta. 6tik 6. Jon, zein da gakoa, zein da sekretua? Ba, gitxetan ez dakit. Zuek ere ezakizu ez da? Bikote hona osatzen zuela. Horrelako gara, horrela jaio ginen eta ezakigu esterik egiten. 1.100 euro irabazi ditugu. Asier, horrekin Durango azokan zerosiko genuke? Ez dakit, gauza asko. Bai, igual estan bat, zuek jarri, zer daukagu eskaintzeko? Gauza asko. Baita ere, bueno, konkretatzea bat zaigu, baina gauzak badaude, ideiak ere bai, eta gogo ere bai gaurko, ez da? Bai. Opa, bikote, animo, zorte hon. Eskerrik asko. 5. saioan eskak Alazne eta Irati izango duz? Ondo. Bueno, ongi etorri? Asko. Dinotxurik ez, gaur finalen bat edo, egiten dugun dinot. Durangotik bueltatxu bete moteko be, eta ben kapritxore mate ukitzeko be, diru ondo datorrelako. Zer entzutonik, apustuek betetzen hona dela, Alazne. Apustu bat egin genuen. Etxeko esango txagu, zein zen apustu, Alazne? 5. saioa irotan nun, trikitixea ekarriko nula. Eta gaur euren 5. saioa da, eta zein entzutonik, ekarri zule trikitixea? Bai. Zuek, gaur trikitixea daku! Zer da, Patrikako trikitixa edo? Gordetako. Aterako da, ados. Bueno, esango dugu, Euskal Filologia ikasten Alazne eta politika ikasten Irati, eta gaur norako utziko, miluzeko eskurako edo? Bai. Tartie? Bai, trikitixarena, oso ondo. Neskak, ongi etorri. Bikote berri bat gurean, Itziar eta Ander, ongi etorri? Eskerrik asko. Nondik gatoz? Arantzatik. Arantzatik, biak ere? Jo, leku ederra hori, Aitz ederra, Misterio txua ere bai, Behin izan naiz ni, iritsi errepidea segikata. Hemen bukatzen da. Hemen bukatzen da. Anasi egiten da. Anasi egiten da mundua, hori da arrazoia. Bai. Itziar, irakaslea zu? Bai. Ados, Arantza bertan? Ez, Garraldan abein irakasle. Garraldan aritzen zara. Eta Ander, ez dakit zure kurrikulumagatik edo, hemen dio, bideo jokoak gustoko ditu, hortik ofizio ere egin dugu edo? Ez, ezin izan zen. Orduan, hemen ingurun, bizilaguna ospitalien egiten dut lana. Ados. Bueno, orain zuen lana izango da, miluzera etorri eta lehiakide honak izatea. Noren ideia izan da bide batez? Itziarrena. Itziarrena? Eta? Itziarrena izan behar zan. Bai. Itziarren derretorri, gero, hemen hau ez da presioa jartzearen, baina herridana begire dau. Hori badakizu bai? Bai, ez da. Bueno, ez da inbertze jenda unitzikan. Baina denak begira, Bai, edanak. Ander sartzen nahi bagutzen atzo miluze, gaur danok ikusko gaitxuzi, Beste konturik ez da izango. Asmoak ere argi, Itziar, zakua irabaziko bagenu? Ez pentsa. Aipatu digute hemen, furgoneta bat edo... Ja, erosi dut. Erosi duzu ja? Bordaindu orduen. Hori da. Ander, zuk berriz bidaitxo bat? Bidaitxoa, bueno, alik eta hundinna. Japonera ibatea dutin. Japonera, hori bidai handia. Bideo jokoak eta pixkat gehiago ikastera ikustera. Ia ba nora heltzen garen. Animo bikote, sorte hon! Eskerrik asko. Japoniara joateko daukagu, Durangora joateko daukagu, edo zertarako daukagu. Adidanok, miluzeko zakuan, 57.000 eta 50 euro! Ze ona? Guau! Eta ze txalo ona gaur, Ilaski. Txaloak eta oiuak dena batera egite dute. Bide berri! Ikastetxetik Donostiarrik gau bazuek!
Txaloto, iu! Ia Egiten batera, dute, Ze asko egite dute. Klas, baina hauek, dena batera egite dute. Oso ondo, bueno, ongi etorri zuek, Ionta pasatzen dugun, seguru baietz, Jon Asier hasiko gara lanian, Bai. barrasto zarrasto, gure lehenengo proba, eta zauek erantzuten lehenak, lehenengo taulan, lehenengo arrastoa, guztiok omen dugu bat. Ama. Neskak, Movia. Itzi Arrander, Itzala. baserrietan ere aurkituko duzu. Zerbait? Paso. Paso. Jana. Lana? Lan asko, baserrian egia. Lehen kartzela ere izan zen. Paso. Logela. Ari gara gerturatzen. Sotoa. Bero, armi arma askoren etxea da. Ganbara. Arantzarra gerturatu. Asier, ondo! Eta Asierrek erne. 70 puntu zuentzat. Ganbarara, ondo. Alaz neirati, bigarren taula. Lehenengo arrastoa bigarren taulan, ia ze kontzeptu eskutatu dugun. Toki ugaritan, aurkituko duzu. Pertsona. Zuaitza. Inspirazioa. Askotan gogaitu, egiten gaitu. Antxonez, orduan? Ez, eskerrik asko ilaski, bai, aklarazioa. Paso. Behartzen akaso, Asperdura. Paso. Baina aspertzen gaitu ondo dago. Inork gonbidatu gabe agertzen da. Alaz nirati. Zertxo bait. Tristura. Tristura. Zalantza? Isiltasuna. Zigarren nuke konkretatze pixka bat, Gu dantzan jartzeko gai da. Gogoa. Musika. Musika ere badu. Doinua. Gai guztiak kontrolatzen ditu. Zabal gabiltz kontzeptu guztiak Bai. batu beharko genituzke. Bai. Paso. Paso. Publizidadia. Wow! Oso! 70 puntu zuentzat. Bikain! Baite, oso kontzeptu alibili gara egia da. Baina, Eta hirugarren taula. Itzi Arrander, zeuek hasiko zarete erantzuten, lehenengo arrastoa. Bere lana azpilokoa da. Bankerua. Bezarka bat. Rupierra. Paso. Bona da, itxua omen da. Bi arrastoak. lotuta. Eriotza. Eriotza. Maitasuna. Oh. Eta zuen itxua. Alaz nahi irati. Gezurra. Ani ez da itxu, Bere etxea zapaltzen da maiz. Oso ona. Satorra. Boa, bikain. Zatorra! Oso ondo. 80 puntu gehiago arantzara. Hau da, hau. Hasi gara, pixkanaka. Maitasun itxua tartean dela. Asier maitasun itxua. Betaurreko jantzita bada, maitasunaren aurrean beti. Gu zale itxuak, zuen imintzioenak. Beraz hartu lekua, mesedez, Alaz Neirati bestaldean. Eta ia, Alaz Neirati berezik izuek puntutxo batzuk hortze dituzuen. Depora! Hasi. Txikia. Kandela. Liburua. Apaiza. Ez. Zertan ari da? Zu. Bai? Venga, ganora gehi daudanok. Venga, guazen. Botoizin ez. Ez. Irabazi zerbait. Bai, irabazi zerbait zer? Domina. Kopa bat. Kopa. Bigarren kontzeptua. Gidaria. Gidaria. Azkar. Bai? Radarra. Oso ondo. Atrako bat. Bai? Zu. Lapurra eta Zehaztu. bankeroa. Lapurra eta? Lapurra eta langilea. Bankeroa. Bankeroa, bai, oso ondo. Irabazi. Kopa Bai. bat. Zer? Opera abeslaria. Ez? Diploma. Ez? Telebista.
Pelikula baten... Beraz? Zakit. Oskarra goia. Bai? Bai. Joder. Azken segundoan. Oskarra. Ondo? Bai. Bueno, lortu dugu 60 puntu bitaldentzat, venga. Hemen ere, Milu Cesariak, imintzio egile honen ari, eta... Igual, urte amaieran. Jokoan daude, Milu Galara Cesariak. gonbidatu dezauzi, Beraz, danok. alazne irati, hartu lekua, ia sariak irabazteko moduan garen. Intziar Ander bezaldean, sariak baino puntuak, kasu honetan. Guazen, denbora. Eta hasi. Toki bat, Lekua, landareak, baratzia, sardea pasatzen. Landarea dire? Ez. Ia irati, hori da. makilla, Bai. gorot, Egin keinua irati, hori da. hori da, Bilarra? Bai. Bilarra, bai. Animali bat? Konejo bat, untxia, Azenari bat? Bai. Igeri? Elizan? monagilua, Bai. Apeiza eta monagilua. Bai. Oso ondo. Oso ondo. Ondo. Ederto. Mintzio katrebeak, irate bilarrean ez dakipa. Ez. Betiko hori, eza? Sakatera jonda. Akila gora. Bai. Danak, 60 Ondo. talde bakoitzarentzat. Itziar eta Ander, hori da saioa zera hori, Ondo ari gara. hasiera benpe. Segi horretan, imintzio kazuek orain, Jon eta Asier bestaldean, beste hiruko bat. Goazen, demora. Txikia. Txikia, animalia. Bai. Kangurua, konejoa. Txikigoa. Zapua. Zapua egela. Bai, Asier. Matxin saltoa. Hamburguesia. Hamburguesia, oso ondo. Mina. Ambulantzia. Ambulantzia. Ambulantzia, sirenia. Egan, helikopterua. Bai. Eta Mina hartu duena. mendizalea. Eroin da. Zein, Asier? Mendizalea. Bai. Erreskatatu, bai, oso ondo. Bai. Hartu Bai. legua. Hartu lekue. Auditono bat, ekarri behar. Bai, ez da? Asier, ikarabarik danak asmatzen zabiltzeta, Hori da. 60 puntu, oso ondo. Helikoptero baten montatuko dinoiz. Bai. Bai. Gure aitaren ametxetako bat zen, eta urte betetzean oparitu genion. Beldurrik Hondarribian ez? egite dituzte alako bisita gidatu batzuk eta... Beldurrik ez? Ez, enuen gidatu horregatik, Horregatik lasai. Beldurra bestela litzateke, Zema lagun baina- helikopteruen? 4 lagun. Ai ba. Familian, oso plan polita. Garestia, plana da? egia baina gure aitak ez du gutxea. Txalo ero bat gure aitak ez. Ez da ugitxe, Behin egiteko ondo dago, Erto. Jon Asier, eroglifikoek, behin egiteko ez, behin da berriz egiteko. Hori. Erakustaldia. Bai, asmatukuz? Bai. Guazen. Plateruenan entzun dut, Bai. Ibilbedi. ibilbedi, oso ondo. Irakurtzen hasi eta Bill Gates, Bill B egiten du ardiak, eta Lady D, ibilbedi, oso ondo. Ze plan nana, Bai, Ibilbide ikustea. bai. Menegoti eroglifikuk asmatzen be, bai. Baita ere, segi horretan. Bigarrena, Jon Asier, denpora. Gaurko plana da. Okala, koala. Arako. Ia, zer? Arakokea. Karaokea. Karaokea. Oso ondo. Koalak ikusten ditugu bi. Koalak ele horri erregaitxik ordezkatzen dugu. Karaok eta kea behien. Karaokea. Oso ondo. Hau baino plano beak bururatzen dizkita digez. Karaokea. Naiz oso zalea ni, Zuek? Bueno, tarteka. Epa, tarteka bai, Osteunen bateno. Ea topo egiten dugun ba. Egun puntu zuentzat, oso ondo? Asierekin joan izan dago. Bai. Alaz leirati, karaoke txubete ingo geunke. Bai. Ben jarrita. Bai. Neskak, eroglifikoak, asmatuko ditugu. Guazen, lehenengoa, denpora. Non elkartuko gara? Aho. Bai? Aho txenean. Oso ondo. Aho. Che Guevara, aho
Txe-enean. Ahotsenean. Oso ondo. Atera hotxa, bedurri gabe. Bigarren hieroglifikoa, guazten denpora. Zu zara zu... Ba... Bai? Ba, balorea. Oso ondo. Abataldea, silabaka banatuta. Azken silaba, ba, osorik, ba, aba, eta lo, dago ore hori. Ba, balorea. Oso ondo. Eta karaokean aba bestea. Aba beti da, bai. Gustatzen ari zaiplana, Aba beti da, bai. Egun puntu, alaz nahi irati, ondo. Beti da plan ona, aba entzutien. Itzi Errander, hieroglifikoak zemuz? Sofan gauden ni majo. Bueno, Hemen ikusiko. Zeo zer da? Zutiko beto. Bai. Hemetik ez berdina izaten da, azkar doazelako, zueko eta aukerak, ia laguntzen dugun, lehenengo da denpora. Kultura erosi ondoren, Telepotea? nor da? Ez dakit nola. Teletabi bat. Bale, jarraitu. Behatza? Te, Behatzara. teatzeraz, teletabi bata. Poteatzera? Bai, bai. Teletabi bat, po izenekoa behin da berriz hartzen zaigun hieroglifikoetan, po eta te atzera. Pote atzera. Oso Hori ondo. bai ona. Eta enuntziatu argi, kultura erosi ondoren. Ze asko joaten dira ia zuzenean. Zehaztapen bat be bai. Kultura dana da. Poteue kultura da. Eta ere. Pentsamentua kultura da. Gu kultura gara. Ez da erosten. Azokatik ere pasa, Ez da erosten. Batzu joaten dira ia zuzenean. Kultura Joaten dana da. Durangora. Bueno, liburu batzuk eta... Bale, kultura ez da erosten. Zalo bero bat, Antropologi nahi, kultura ez da erosten. Zalo, poteue kultura da. Bueno, ya está. Poteo kultura. Igarren hieroglifikoa denpora. Non sartu dira aktoreak? Alda gelan. Oso ondo. Ondo. Salda badago, esaten duta alda eta gehori lanotan, alda gelan, oso ondo? Eta Ander konforme, noski. Itziarrak lanak horrela egite dituen bitartean. Bikain, beste un puntu zuentzat. Iaski, kultura ez da erosten. Ez kulturproduktuak agian bai, kultura ez da erosten. Kultura ez da Vale. erosten arropa bai, Bai, kasu askotan. Uxue Martínez Egoni joan da antza arropa erostera arteako Massimo Dutti dendara. Oso ondo. Berriketa, oso dotore. Eta hango 3 kartel eta 3 agindu, 3 eskaintza, erabaki naiz, bila eta ekortze. Zer da hori? Bueno, gazteleraz dio, inspirame, buscar, eskanear. Kasu horretan ere ez dut ulertzen. kase pasillotan sartzez. Ez dakit, Massimo Dutti ez dut ulertzen biztan dena. Guk beste... Guk kultura jazen dugu. Eskerrik asko Uxue. Zazpikia bidaltzeagatik. Eta kultura aipatuta, abestea, kultura Bai, baita. oia ba. Abesteko... txorron, alazen, Ekarri dut egin izan zero bat! Aize pozik bezalez! Hori baitzen, hartutako konpromesua, 5 saio egiten baditugu, 5garrenean, Trikitiarekin interpretatuko dut, interpretatu esan zuen. Bai, zeleiak ide mundia batakuz. Miluzeko eskua joko diguzu? Zetu da. Alazen, nahi duzunean, meze. Bikain! Ai, da beste zer guretzat? Ja, behin hasita, beste Behin zerbait? hasita? Zer? Beti eskamak entzen, edo? Vale, venga. Bueno, zer, bai. Miluze kultura da, Oso ondo. trikipoteoa miluzen. Oso ondo, zuek ero, urrengo saioan kultura abestuko duzue, zuek ere prest? Bai, bai. Fenomeno, Bai. baz gaitezen orain. Oso ondo, Jon Asier, hause lehenbiziko eskua, hause zuen esaldia. Eta anuntziatua, izenak berak dio. Zenbat triku mota daude munduan? 4, 8, 16 edo 20? 8. Errebotea? 16. Oso ondo. Trikitia jo, Lehenengo. trikua goran, trikitriku, ondo. Bokala. Eta aurrera Jon Asier, musika pixka bat.
Norekin egin du Jogurina Borobak Tuli-Tuli kantua? Divina Komedia, Maruxak, Albina Stardust edo Sharma Leonerekin? Albina Stardust. Bai, Oso ondo. horixe, Albinarekin. Gure drag artista, Nafarra. De. Zona. Eta segi? Nola esaten da maiatza Bizkaian? Loraila, maitza, maitzea edo olirria? Loraia. Bikain. Loran hile. I. Eta aurrera, musika gehiagorekin. Bai, da bera bai. Bai, ez da? Ondino. Zutunik, zein urtetan jaio zen Elton John, musikari britainiarra. 1989an, 47an, 50an edo 58an. I'm still standing. 57. Oso Sir ondo. Elton John, bikain. Te. Segi egingo dugu. Bai. Zein arlorekin lotuko zenuke, edo zenukete, Alan Turing, literatura, musika, biologia, matematika, Matematika. Oso ondo. pelikula, berari buruzkoa. Pelikuli ondo dago, Oso. Bai. Enigma. Izenak berak dio, enuntziatua, Miluzeko erredaktore baten inspirazio unean sortutako esaldia. Askatu nahi duzu, Ez, ondiok ez. Non du jatorria Borscht platerak, Alemanian, Iranen, Ukrainian edo Ingalaterran? Alemania. Errebotea. Ukrania. Ondo. Ene. Askatzeko aukera ere bai, Alazen irati. Oraindik ez dugu ikusten ez da? Baina Asier, Zer? Saiatu. Saiatu nahi duzu, irati? Bai edo ez? Bai, Oazen ba? etzidamu izango dena ez da ez bihar ez etzi izango. Zuzena da? Arriskatu da, Oso ondo. Ai, oso do! Alazen irati, komodina zuentzat. Bikain? Bale, komodina, neska, Alazen irati, bigarren eskua, zeuena izango da, aholku on bat dakargu bigarren esku honetan. Piztuta lehenengo ikurrak, lehenengo galdera. Nola jarraitzen du Lutopet taldearen kantuak? Horerik badago, espaldikorik, lorerik badago. Ez aldago, ez dago, ez dakabo, ez oraingoz. Ez aldago. Errebotea, Ez oraingoz? errebotea, Ez akabo. Lorerik badago, oso ondo. zakabo. Zakabu. Abesti polita. Be, Alazen irati, beste galdera bat. Zein kolore da erleentzat hauteman ezina? Berdea, urdina, horia, gorria. Gorria. Oso ondo. A. Zein mentetan jaio zen Antonio Vivaldi musikaria? 13, 16, 17, 19. Bada edo ez da guapue? Bai, Ah, egia esan. Haze hilea. Bueno, ez dakit. berea- Ilordia. Bai, ez da. 17. oso ondo. 1678, barrokue. E letra. Ba, beste galdera bat. Zenbat herrialderekin egiten du muga Brasilek? 4, 6, 8, 10. Zortzi. Itzi Errander. Sei. Jon Asier. 10. Oso ondo. 10, Oh. D. Eta puntuak zuentzat. Alazen irati, entzun musika. Ba, denpora. Zumarik. Ze ona.
Zein da DeLorean musika taldearen jatorria? Donostia, Usurbil, Irun, Zarautz. Donosti. Itziar Rander. Zarautz? Osondo? Zauztarrak. T letra. Eskua askatzeko aukera, aholku on bat. Eguraldiari lotutako aholkua da. Hori jakinda? Alaz nahi dati. Poeta hilen elkartea pelikulan, protesta egiteko zer egiten dute ikasleek, maietara igo paperezko hegazkinako eta aulkietara lotu, zuzendariak giltzapetu. Maietara igo. Hori da. Kapitan, mi kapitan. Horrena bat, gero bestea. Bueno. Zeman egar honegaz pelikuligaz. Ez dut ikusi. Nik umetan Estena hori bai, baina... Umetan zein eta gano negarrez. Oso politxe. Zutitu nahi duzu banaka? Ez, ondo zaudete eserita. Neska, kaskatuko dugu? Aurrera guez? Aurrera. Venga. Zein da enekantak saioko pertsonaia honen izena? Intxus, antxus, entxos, ontxiz. Antxus. Antxun. Zaleak zarete, Antxun. enekantak eta... Antxus! Aholku on bat, bikote? Venga, beste galdera bat. Aurrera. Zenbat neurtu dezake gehienez errukbi zelaiak? 150, 175, 185? 175. Itziar Rander? 175? Jon Asier? 150. 100. Beste galdera bat. Nola esaten da? Ekaina zuberoan. Ekina, maiatzoste, arramaiatza, ekena. Ekena. Itziar Rander? Arramaiatza. Bai. Ondo. Zupa. Saiatuko zarete? Bai. Bota. Bada ezpada eduki ezazu beti aterki bat kotxean. Zuzena da? Bai. Aholku ona! Baina! Ari badakot? Bai. Bai? Bate ez asko. Etxezen nintzen eta aterki faltan aterpea. Arantzako aterpea. Leku ederra, Gogoratzen zara? Igual ez. Nola sartu ginen bai. Nola Vale. sartu, gero euria zitzuen eta oso, esperientzia interesgarria. Itziar Rander, hauxe zuen eskua, hirugarrena. Haze gozea. Tio, Zela banka. Jode. Zein pertsonaia egiten zuen Miren Gaztainagak Goenkalen. Ester, Ines, Zurine, Alicia. Zurinek eta ziste. Alicia zen, Alicia. Goenkale zaleak badira, Bai. Alicia. Ez da zuzena. Ester. Hori ere ez. Bate bestea, Ines. Bai. Mordoska bat. Musika. Badako zintxuria. Ze urtetan kaleratu zuen Queen musika taldeak I Want to Break Free abestia. 78an, 84an, 80an edo 85an. 84. Bai, Ander. Ondo. Oso modernu beran sasoireko. Komikoa, bideoklipa ere. Ze ona. Eta aurrera? Gorputzeko zein atalekin egiten dute erleek burrumba. Hegalekin, hankekin, antenekin, ipurdiarekin. Hegalak. Bai. Ondo. Eta aurrera? Hauetatik zein elementu dago taula periodikoaren lehen hilaran? Litioa, burdina, helioa edo sodioa. Ez. Etxako Rander? Lemizkoiaren. Litio. Errebotea? Helioa. Ondo. Fizikaria. Asier, fizikari. Bai. Oraindik ez dut askatuko? Ez. Bide batez, errezeta bada, denontzako garra hemen. Nahi gabe berriro, zenbat sentsazio, gabezi lekzio, bi aldiz
eiretarrak kantuan. Galdera da, zenbagarren diskoa aurkeztuko du Eire musika taldeak aurtengo Durangoko azokan. 0, 1, 2, 3, 0 diskoa. Bueno, 0. Lehenbizekoa? Igual kantak bakarrik. Bai, ez da, hori da, bueno. Ele! Errezeta bat. Oraindik ez dakigu. Aurrera, ba? Nola esaten da, otxaila zuberoan. Barilla, otxilla, barantaila, otxella. Barantaila? Ona zara hortan nahi ziar? Hilabeteak eta ondo ikasita, bai. O batzuk bai. Ez ira nahikoa dena den? Edo bai? Ander, eskatu nahi? Ez. Ze neurtzen du Cooper probak? Erresistentzia, abiadura, indarra edo elastikotasuna. Bai, minutu. Cooper? Elastikotasuna. Errebotea? Erresistentzia. Eta zer da ba? Ba, amae minutuan, hasi bueltaka, zenbat egile dituzun. Bai. Lertu arte, korrika. Eta honekin, zuek ere askatzeko aukera, baina ez daukagu argi. Itziar, Ander! Zein da Dube musika taldearen lehen lan luzearen izenburua? Hauxe Dube. Ona, Dube, berriztarrak. Zein da izenburua? Egan, ezerrezta, dena edo Dube. Dena? Errebotea? Egan. Bigarren errebotea? Dube. Ezerrezta. Apuntatu ondo, Itxurona? Bai, bai. Bizarra hotxenera Begira, jungo gara? pasako gara, bertatik ere. Gauzazken biduz, bizar. Bai, egia esan. Itziar, Ander, nor da argaziko idazlea Antonio Machado, Federico García Lorca, Pablo Neruda, edo Rafael Alberti. Umetan, noski. Alberti. Errebotea. García Lorca. Badakoantza, bitu begizetan da. H, errezeta bat, askatu nahi? Bai. Egaluze eta aguakate tartarra, mustarda, oliba oliotan. Haze itxura. Baina zuzena da? Ondo ari ginen, Osagai batek egin digu, kale. Itziar, Ander, zuen aukera orain. Eta azkena bide batez, Gipuzkoako zein herri da argazkikoa? Elgoibar, Soraluze, Hondarribia edo Orio. Orio? Ez? Hondarribi. Bikain. Eta lehengo akatxetik zerbait ikasita akaso. Ele bat sartu zulen, Asier, eta agertu beharko zen, ele badagoelako. Beste modu batera, Bai, egaluze eta aguakate tartarra, mustaria, oliba oliotan. Oliba ez zein da izan Bai, ele hori ele egongo hazen litzatekelako. bai, Mustarda ondo zegoen. Ospin oliotan. Baina txalo bero bat ondo Ez aritu dugu dira. komodinik banatuko, hirugarren eskua eta gero eta markagailuak honela ditugu momentuz. 510 puntu, Jon Asier zuen markagailuan. Alaz lehiati, 380 eta komodina, 520 eta komodina, Itziar, Ander. Zein da zuzena, adi danok, ez dago ezer erabakita, 150 puntu ditugu panel bakoitzien, eta zorte hon hiru taldei, Durangoko azokako leloak lehenengo errondan. Osorik da, estan da, fantasia da, asko dira, kultura da, sormenaren lurraldea da, pasa da, di da, bada, da, taupa da. 11 kontzeptu hauetatik 8 zuzenak dira, 3 ez. Estanda. Estanda. Kurregurteko leloa. Alaz nahi irati. Da. 2015koa, urte honetan sortu zen. Da, marka. Itziar, Ander. Kultura da? Kultura bada, baina lelo hori ez da sekula izan. Jon Asier. Taupada.
online egin zen ediziokoa. Alasne Irati. Bada. 2021 batekoa. Jarraitu egingo dugu, bi taldeen artean dago kontua, Jon Asier. Dida. Hori gazteako irratsaio bada, oso ona, bide batez. Alasne Irati. Da asko dira. Oso ondo? Vale. 50 puntu daude. Une honetan, planto egiteko aukera daukazue, edo bestela, saiatu... Hola gatza. Hola, hola. 50 nahi dituzue. Zero Ba, baino 50 beto. puntu zuentzat. 50. Eta pasa da, zen leguzkan pozegoen bestea. Ondo, bigarren errandora goaz, ondo, Alasne Irati, hasi gara, puntutxuek biltzen. Durangoko azokarekin lotutakoak, bigarren errondo honetan. Simon Agirre, Ahotsenea, Zugazta Zinema, Andramariko Elizpea, Talaia, Espaloia Antzokia, Sagu Ganbara, Soka Etxea, Nerea Mujika, Mekola Kalea, Sormen Beka. Alasne Irati. Ahotsenea. Zuzeneko aurkezpenen gunea. Itzi Arrander. Andramariko Elizpea. Bertan egin baitzen, azokaren lehen edizioa, 75ean. Jon Asier. Espaloia Antzokia. Elgetan dagoen antzokia da, Durangon. Lateruena Durangon. Alasne Irati. Sagu Ganbara. Umentzako aurkezpen eta tailerrak egite dira bertan. Itzi Arrander. Talaia. Landako eguneko aurkezpen gunea da hori, ondo? Alasne eta Irati. Zugazta Zinema. Bertan antolatzen da, irudienea saila. Itzi Arrander. Sormen Beka. Banatzen baita, aurreko urteko irabazlea, Jon Ander Urresti izan zen. Alasne eta Irati. Bi zuzen, bi akats. Nerea Mujika. Gerediaga elkarteko presidentea. Ja ez nio komo ibiltzen edo eurek ibilkute eta tekute... Itzi Arrander zuzen bakarra dago. Bat dago? Bai, Hori da. Oso komodina Ah, du. komodina, erabiliko dugu. Simon Agirre aurtengo kartelaren egilea, 150 puntu arantzara. Eta hirugarren erronda, Itzi Arrander zeuk erantzuten lehenak, hirugarren erronda honetan aurtengo diskoak nahi ditugu. Aurtengo diskoak nahi ditugu. Noizkoak? Aurtengo diskoak. Argi dago, ezta? Etorkizuna ginenean, Paiola, Neomak, Galera, Loratzen, Gautegia, Ahaztien aldatu aurretik, Aben Zirkel, 0 de enero, sustraien matxina da. Itzi Arrander. Aztien. Zeta kaldearen diskoa. 0 de enero. Izarorena. Alasne Irati. Aben Zirkel. Nogen taldearena. Itzi Arrander. Neomak. Aurreko urtean aurkeztu zuten disko hau. Errondatik kanpo Itzi Arrander eta Leia lehenengo bi taldeetan. Jon Asier. Gautegia. Txuma Murugarrenen diskoa. Alasne Irati. Paiola. Berritxarrak taldearen diskoa 2009koa. Jon Asier. Galera. Eskagaitanen diskoa 2016 urtekoa. Ba, danak errondatik kanpo, baina markagailuak onela ditugu. 510 puntu, Jon Asier! 440ekin geratu dira Alasne eta Irati, Itzi Arrander 670. Hau da marka hau, Alasne Irati. Azken momentu arte, hortxe gertu izan gara eta, 5. saioan iritsi da azkena. Baina, hitza ondo beteta. Trikititxago zen aritu da eta gaur Alasne, eskerrik honetan. Oso, momentu polita. Momentu polita, goroa roparitu izkiguzuenak. Lastima, dirurik ez dugu eramango etxera? Alasne, baina zer eramango dugu etxera?
Bueno, ondo pasa dugu. Bai, gustora aritu zarete? Bai. Iratizu ere bai? Bai, oso gustua. Ingurukoei, lagunei, gomendatuko diegu? Bai, bai. Iratizu Bai. etortzeko? Ze ondo, bikote. Eskerrik asko, neskak, etortziarren. Final aurrekotan, Jon eta Asier, ez duzu txiki batzuk pasata? Bai, oraindik ere urduri, Bai, pixka bai. Lasaixiago, Itziar eta Ander, ondo ez da? Bai. Ondo, estreñona. Miluzen aurrera egin dugu, arantza hori atera dugu. Arantza arrazarete. Bueno, zerrik asko, bai. Sokatira dator orain, Bai, fan bat. baina segizkio zuen txalo, ez, Ondo. Bat azte maga txalokatzuek segi, edukazioa da ere. Dela, Jon Asier, zuik lebizikoak erantzuten orain, Broma gutxi, eta bi bikoteak erne, hartu lekua, sokatirara goaz. Denbora! Zein herrialdetan dago Shinjuku munduko tren estaziorik jendetsuena? Txina. Japonian, zein abeslarirekin batera atera du Akaleiak nire etxeko artista kanta? Olaia Intziarte. Zuzen, zein da Venezuelako dirua? Paso. Bolibarra, zein animalia da ezaguna arratoi lumaduna ez izenez? Mufeta. Usoa, Gipuzkoako zein herritakoa da The Brass Band musika taldea? Zarautz. Deba, zemagarren kafea hartzen dute naiz irratiko irratsaioan? Lau. Bigarrena, zenbat geltoki ditu Euskotrenek Basaurin? Bi. Bat, zein urte garaitako biribilkiak dira txinatarren gustokoenak? Paso. Udaberrikoak, zein da egun Eskoziako lehen ministroa? Dakit. Ai! Rollitoak, Udaberriko rollitoak, ja. Bueno, Bai. Itziar, Ander, hau gertatzen dabe, bai, Oso ohikoa. Sokatiran jarri eta, zer gertatu hemen? Bueno, hau izaten da entrenamiento txiki bat. Urrengo miluzerako. Bueno, zer moduz, Itziar, Ander? Ongi gustora. Ondo. Orain arte ongi. Bai, hori da. Bueno, orain atxeden txiki bat. Urrengo miluzen zeuen zain, egongo gara Bai, gote! Hau pasuek! Jon eta Asier! Hau! Zazpigarrenez! Ni iluzen, zazpigarren finala jokatzera. Aldiro, gauza bera egin duzue. Hasi finaleraino heldu. Zakua irabazi, hori oraindik ez. Gaur akaso? Espero. Mereziko luke, Erne, zakuan, jokoan, 57.000 eta 450.000 euro! Ze diruza! Orain bai, irribarre erra hone bidez. Saio zuen zierre gondi. Orain bai, irribarre txuau pamutile. Publikoaren babesa ere, hortxe dago. Bai. Bide Berri Institutoko gure Hau, pasuek! lagunak! Gain, Jon eta Asier irribarretxu eta zuek etxien prestatu gurekin bat egiteko momentu iritsi delako eta etxien miluzeko aplikazioari esker, ia, orea jokoan, gero taldietan badakita kustuak egite dituzuela, onenan orden jakin nahi duzuela azkarrena, momentu iritsi da. Oreak asko balio du, Asko, Euskaldunen artin horie, Jon Asier, pentsa eta historiara sartzen miluzek, bituzema balio duen. Gure bizitza zuen 57.000 euro ez ditugu banatu. Ia gaur banatzea ditugun. A ber, Bideo joko zaliek zarie? ez oso. Bai, ez zeo zer usaindu? Zeo zer, baina. Zeo zer. Jon, Asier, sorte non. Gaurko galdera, erantzun beharrekoa. Bai edo ez, erantzun beharreko galdera. 20. mendean plazaratutako bideojokoak dira. Denbora. Pac-Man. Minecraft. Ever Rise. Call of Duty. Ez, 2008 da. Ez. Angry Birds. Denak bat nahi. The Sims B. Hain beste gai. Jartzen... A ber, ez. Metroid. Ez, hau berria da. Bai. Fijo, bai. World of Warcraft. Ja, eman. FIFA Soccer. Lo tomamos ahí, ¿verdad? Fortnite. Space Invaders. Bai. Egiaztatu egingo dugu, bideojokoekin gabiltza,
11koa osatu dugu, eta 4 akats. 20. mendean plazaratutako bideo-jokoak. Dira, bai edo ez? Bai, fijo. Seguro? Nik desimus jarko nuke. Jarri, etxe, espezi madar jartze baiet. Biauak fijo. Nik aldatuko nuke? Metro seguro? Baiet, fijo. Vale. Espezi madar. Vale, proba. 3 akats. Jarri, eta Efreiz, kendu. Pac-Man zarretza, bueno. Bai, eta jarri, desimus igual? Bai. Eta desimus ez bada Angelers. Oen bi. Azken egiaztapena. 4 Lehenko gula jarriko. akats. Desimus o lauen? Space Invaders hemen omen? Leheno zen magan ezkan, nire. Igual Warcraft. Ez. Eman ez ez. Eta espezi madar. Nik aldatuko nuke beste zeuse. Ne ustez, Abola. Ez. Ne ustez. Metroid seguro ez. Bai, seguro. Bai. Jarriko, gaina fiorra. jarriko Space Invaders. Angelers bai ez jartzen. Ne ustez. Azken, segundoak, Space Invaders. denpora. Jon Asier, ariketa egin da urrezko galdera. Nintendorenak dira bi. Denbora. Call of Duty ez. Pac-Man. Efreiz, Bai. Nintendo. Simpsons, Metro igual ez. Nik espezi madar eta Efreiz jarko nuke. Pac-Man ez. Pac-Man ez, nipa. Pac-Man nik ez du bai ez. Ez ez. Ne ustez Pac-Man bai. Pac-Man. 7 segundo. Efreiz espezi madar. Space Invaders ona. Bai, Nik ez du bai ez. Nik ez du bai ez. Este. Jon Asier, ez moduz? Bueno. Dudakin. Ia zer gertatu den? Bueno, nik gaiari buruz ez dakit ezer, baina Pac-Man ikusita daukat. 20. mendean, Call of Duty 2004. Mila bederatzireun da lauro gehian argitaratu baitzen. FIFA Soccer, bai. Zarra. Bueno, ni jaio nintzen urtekoa. Zarra orduen. 83koa bai. Konfunditzen den Metroid. Ere Reis. Zalantza asko honekin, Beste mende batekue. Bai. Zuzena da? 75koa bai. Zaldi lasterketen simulazio jokoa. Ez elkar egurtu orain, Jon Asier? Minecraft. Ez da 20. mendekoa. 2011koa da bai. Kuboz, inguruak eta osatzea eta... Fortnite ez da 20. mendekoa. Gaztea bai, 2017koa. Call of Duty. Ze urtetakoa da? Ze mendetakoa da? 21. Adibidez? Mitiko bat hau, 2003an kaleratua. The Sims 2. Ez da 20. mendekoa? 2004 urtean plazaratu zen, hau da, 21. mendekoa da, The Sims 2. World of Warcraft. Bideojoko baten izena. Ez da 20. mendekoa. 2004an agertu zen lehenbizikoz. Metroid. Ez da ebetan ibilizari gaur, Jon Asier. Bai, esken aztin de beste batekin eta... Bueno. Horrek zesan nahi du? Zuzena da, ez da bere ala jakingo dugu Metroid. Ez zeremuan zuzena da? Naztu egin gara bai. mendekoa zen. Metroid 86koa. Angry Birds. Gaztetxeagoa, 2009koa eta azken akatsa Space Invaders. Eskotan aldatu duguna. 78ko arkade jokoa. 100 euro. 1300 dagoeneko jaskuratu da. Eta gaur, aldatu egingo dizuet 100ko kopuru hori 1000 euro gaitxik adibidez. Horretarako urrezko galderaren erantzun zuzena beharko genuke. Ez dut nik ordaintzen, ez dela? Ni gaitxik izango mazan zeuentzat.
Nigatik izango baritz ez. Hori da, urarteko ezberdintasuna, bai. Urrezko galdera, Jon Asier. Zalantzakin ibili zarete, izen batzuk entzun ditugu. Bai. Bueno. Bai. Oso seguru ez gauz. Ez, batez. Nintendorenak dira bi. Bestak beste Pac-Man jarri dugu. 1000 euro jokoan urrezko galderarekin gauero bezala, zuzena da? Metroid eta Everrise ziren. Bikote, baina pena gutxi, 200 euro gehiago eskibatu dituguta, 7 saiotik 7 final. Miluzeko bideojoko honetan, pantalla pasata gainera, opa, bikote! Ei, zuek, Jon Asier, ikusiko gara baina, urrengo azpien beste bizar programa berezia daukagu, Durangotik egongo gara, Durangotik sortzaileak ekarriko ditugu. Bikote, lehiakide bereziak. Honenan momentu bereziak guti dituzten bikoteak hemen izango dira, beraz ikusi! Beste